Alde erantziz. Ring, ring, hello! Ring, ring, hello! Amets Jordan Arrieta eta Egoitz Arriola Albeniz. Amets, nabari da udara dela. Ni bentsa sentitzen dut zuk? Ne sentitzen dut nire azaleko poro guztitan. Bai, bueno, hemen jartze gute, badago aire girotua hortaz. Hemen ez da horren besteko beroa nabaritzen, baina kanpoan nabaritzen da beroa ez atzo bezain bestekoa, dakizuen ez hau ez guzu zenen grabatzen, eta gaur aste lehena da. Atzu egin egintzun kriston beroa. Bai, Izugarrezkoa. Jartzen zuen, egualdiko aplikazioetan jartzen zuen, nire hementzat jartzen zuen, ingoztula 36, 37 grado ditez, intzitun 41 grado. Berroi Erokiro izan zen, karo, nineun kanpoan, eta atzeldu nintzen, eta geizten neuen bezala, aspiroz ez, bi aizpak pasa eta gero, esperozu, temperatura pixa geiztea, eta igointzen, izan zen gauza oso extraño bat. Alere, eskertzen da, Euskal Herrian egon, eta ez dakit, ametan sentitzea, zaudela. Eskertu ezakit den hitza. Ni gaina gertatzen zena da, nire gorputza ja, astenean berotzen denian ja, berdin zait, aire girotua beharko nuke 10 gradotan berriro regulatzeko. Zuke txamakazu ez, otzagotatzen makina bat? Ez dakat ventiladore bat. Ventiladorea, uste duzela otzagotatzen makina bat. Ventiladore bat. Nik erabakitu rengu darako, horako bat izate etxean, ze bakizu aldaketa klimatikoa bero eta guzti hau, eta erosi behar dela neguan. Oain, udazken neguan erosikote otzagotatzen makina hoi. Eta, presioa. Presioa, you know, hombre, claro. Eta udan erosi behar dela kalefazioak. Basiko, senyorismo. Eta alengo. Bueno, honekin bukatu gure brikomania tartetxoa. A ber, hau da, bizitzarako tip batzuk. Osa, hori bakizu beti alderantzitzen emate ditugula. Hortaz, zer modu zaudezu? Ongi, pero berua alderantzitzen beti ematen ditugu aholko hauek. Beti. Aste nagusi pirata larun batean, ez dut ajerik gaur, oi hartunen kaskada ditzen diogu. Ai, bida, zeborit. Eta, bine bai, oso gaizkin dut orduan nekia, nabari da, oindikan. Bale. Nik zer moduzu Egoitz? Ni ongi. Ni gustora, horrela zen relato bat ez dizuela galdetzen. Eta, direntzun, entzule bak ite galdetzea zuen ez, eta akitena oraingoz ez jaztela askotan galdetzen. Hortaz, nik nire hori galdetzen diot. Hori, hasi nun udako oporraldia, opor sensazio horik izan gabe, eta kostazi bastante sartzea oporrean. Baina orain, sensazio horrekin nagoela ez den nahi gainetik kendu urte osoan zehar. Por favor, iraia ez izeltzea, hori da eskari bat, egiten dutena unibertsuari orokorrean, eta bestela kapitalismo hori, kesakabe, eta lan ezotia. Eta bai, oso gustura nago esan sensazio honekin, udako sensazio lasai eta ez ansioso honekin. Bai, eta gaurko karta da epaiketa. Zer ikusi dago guzti honekin? Esan dugun honekin? Ikusiko dugu. Bai. Venga, ba. Leku bat topatzearekin amestu duzu azken hamarkadan. Ez leku bat tokiaren zentzuan, hori baina abstraktuaga zenuen desira. Bidean, 11 saiakera egin dituzu, zure buruarekin borrokatu duzu, eta besteekin ere maiz. Galderek, erantzunak eman baino, galdera gehiago ekarri zizute, eta desira zenuen hori zertzen jakin gabere, 11 froga egin dituzu ea hortzen ezagutzeko. Eta beste 11 aldiz, izandako porroetetatik, minak, pozen bat eta ikasketain bat ateratzeko gaitasuna garatu duzu. Gauzak, ez dira absolutuak, badakizu. Badakizu ez dagoela horrelakorik, eta horretan konbentzitzen, saiatzen dena, hitzontzia dela. Oinez eta oinez aritu zara. Eta azkenean, ohartu zara, azkeneanik ez dagoela. Bizitza prozesu jarraia dela, gurpil infinitua, zeinetan leku bat betetzen dugun, aldakorra, behin-behinekoa, akats eta asmatzeak neko pareko dituena. Tunenetik ateratzen ari zara, motxila bete harri bai, baina badakizu jaso dituzun harriak zeintzuk eta zein pisutakoak diren. Sentipen honen behin-behinekotasunak igarotzen ari den trena hartzera eramaten zaitu, eta hori aitortu zeralako leku hori zuretu duzu. Eta leku horretan, etxe bat egin duzu.
Bueno, a ver, gaurko karta epaiketa da. Eta karta hau deskribatzen hasi aurretik, esatea abesti hau dela Justice taldearena, elektronika talde bate da, abestia izten dugu Waters of Nazareth, eta da temazo bat, nahi asko gustatzen zait. Introtxo honekin ekartzen nun, zeren bai, ez dago arrazoirik gehiago, da zeren bai. Asko maite eta uste oso ondo galtzen zela. Gomendatzen zu taldea bere bai. Norduan, kartaren deskribapena, ze karta da gaurko amets? Gaurko karta da 20. arkanoa, eta epaiketa, edo judgment, ingelesez, dugu horrengo karta. Aha, Jabukera iristen irea, bai. Eta ikusi daiteke ere, indugun sarrerako testutxan, egoitzak irakurrigun sarrerako testutxan, ja, elementu desberdinan hasten diela, badagola, ja ez, nolabait, askotan esaten da, adibidez, arkano txikitan, 9. dela, betetzea bezala, eta 10. dela zikloaren itxera, hasiera berria, ez? Bai. Zeratzen duna ez da, 9. dela, gauzak ja onduak eta hartzeko prest daudenean. Eta nik paiketara ikusten dut ere pixkat zantzuei. Osea, 21. ja ez, ja itxiera guztia da, eta honek badu pixkat zakit betetasun sensazioa den, bino badu ez, beste etapa berri bat laizter etorriko denaren sensazioari. Bai, honek baduka baita atzera behirako moduko bat, ez? Osea, orain arte zer egin dugun, eta ez, bueno, jazta, orain arteko tresna guztiko baitare baditugu, osea, diot, ja, eroaren bidaia osoari behiratuta edo erreparatuta, osea, gogoratu nuiz hasi ginen, iraian hasi ginen, ondela urte bete iaia, eta horretzen puntua ez dago zertal, orain ja, pasaitugu karta guztiak, eta eroa dago iaia bukaran. Eta bukara nizurekin bandator, borobiltzea da ninean, mundua da borobiltzea bat, hau da itxiera bat. Bestea borobiltzea. Bai, nik atzea begira, bai da atzera begira, bino pixkat nabarduretan sartzeko, igual justiziak atzera begiratzen da hausnarketarako aurrera egin zer pentsatzeko ezak zer, eta epaiketak daukana da kontzientzia bat ez egin dudan guztiaz. Bai, da gehiago ikustea. Ez da horren beste begiratzea, baizik eta ostra hau egin dut, bai, kontzientzia bat hartzea bezala. Eta horren agentzia hartzea nola baita esateko. Ez horren beste hausnarketarako, baizik eta epifania bat esango nuke, ez? Eta horrenatik datorre paiketa sensazioa hor, esatea, ostra, ez? Tresna hauek baditut, pentsatzen un, ez? Oain arte, enaiz konstiente ja, ibilbide guztio egin dudala, eta tresna hauek baditut oain. Bai, guztiz. Apurrazuk esan dezun horre tiraka, esatea kartan ikusten den gauza zentrala dela aingeru bat. Aingeru hau ere ikusi dugu justo kartanen gainean, bi solairu gorago, dela Maitalen... Bigarren landarea. Horea. Maitalen kartan ikusten da baitara aingeru hau. Baina aingeru hau zentzu desberdin batean dago, ez? Daka trompeta itxurako zerbait, eta trompetarekin dabil deiarra da egiten, ez? Esaten da, zaingero honek egiten duela deiadarra, eta Maitalen kartan esaten dena dela egia nagusia maitasunetik adieraztearekin duela lotura. Bai? Osea, holako zerbaitekin gehiago lotura. Miren hemen da, deiadarra deitzen du, ez, eta dabiltza jende, hainbat persona, 6 persona, kutsa batzuetatik ateratzen. Bai, eta referentzia zuzen egiten dio erlijio kristaroari, eta epaiketa egunean, ez, denak... Bai, epaiketa azken epaiketan, bai da. Amaierako epaiketan, finalean. Nahitonak guztien hori pasako dela, eta orduan ez du nahi erre. Jende asko ez du nahi erre horretik. Horiek zen egipziarren arrazoia? Momiak eta egiteko, aragira bueltatuko ziela. Ez behar zutelako gorputza horrengo munduan ere, bai? Tarroian tezean, balsamatu bihotza tal dena. Baina hori, kristal guztute etorreko dela jainkoaren urrengo etorrela, eta holako zerbait izango dela. Osea, jende altxako dela zeetatikan, tumetatik. No esan da euskaraz tumba? Ilobia da zulua, ilkutxa. Edo ilobitatik ameta altxako dela. Eta pixat izango da The Last of Us muda, bakizu zerren, The Last of Us. The Last of Us da serie bat zombiena. Bai. Orduan, erdigunean daukagu aingeroaren azpian zera bat, bandera bat, ikurriña bat. Hemen dagoa zalantza, ikurriña soikan ikurriñari ditzen zaio. Ikurriña da bandera mota bat, eta ikurriña da Euskal Herriko. Biak dira, beti zalantza. Hortaz, erdian daukagu ikurriña bat. Ez? Ez ikurriña da Euskal Herriko bandera. Eta beste banderak. Bale, orduan erdian daukagu bandera bat, tela zati bat, txuria. Eta erdian gurutze gorri bat daukana, bai? Eta da bandera ingelesa. Bai, da bandera ingelesa.
eta kapixo bat, beste batzuen bete dantza. Eta aur bat ageri da... Gurutze horreana, evidentemente. Aur bat ageri da erdigunean besoak gora dituela kutxa batetik ateratzen. Esan dako, hilobitikan ateratzen. Hilobendan kutxetik ateratzen. Eta bere albo banatan gizon eta emakume bat daude bizkarrez ere kutxa banatatik ateratzen. Bai. Hauen aurrean daude beste 3 pertsona, ja gure begira, zerura begira. Eta pertsona hauek, ezagutze ditugu, beste 3 hauek, justo frente-frentean ditugunak, gertu ditugunak guk ez ditugu ikusten guztiz, eta honek omen dauka lotura baitare ezin ikusializaterekin orain epaiketara helduen pertsona da pertsona traszenditu bat, baina medikan horra baitare pausoak eman barretu. Orduan da ez ezaguna apur bat, ez? Aurraren arpia ezin da ikusi horretik. Eta kartaren atzaldean daude mendi batzuk. Mendiak raidergo egiten nahiko desapercibido pasatzen dira, baina beti agat esan nahi bat. Gero sartukoa horretan. Bai. Eta bestela hori karta deskribapen aldikan hau da. Bai, nik bakarrikan erakusteko beste erabiltzen dugu normalian This Might Hurt barajako irudiak. Eta egia da guk hemen This Might Hurteko autorek Isabel Arrotman uste dira ilustratzailea erabiltzen duen simbologia guk lotzen dugu gehiago justiziarekin. Esan genuen balantzarena, ez? Hemen ikusten da Anubis neurtzen pertsona baten bihotza, maten luma baten pixua baino arinagoa duen, edo ez. Eta orduan horrengatik ez, urrengo mailara edo ez, urrengo pantailara doan, edo ez. Nola baita esateko guk justiziarekin lotzen dugu gehiago bihotzaren, ez? Pixo hau eta hola. Eta orduan ekarritu beste bat. Dela, txiki-txikia ikusten da, baina berez handia da, Osa, kalidadea hona du. Dela Spacious taroteko karta bat, eta oso polita da, eta hemen ikusten dena da, da baso bat txuria ikusten da ez, neguan ematen du da, zuaitz ez dute ostorik, eta bidean aurrea batian ate bat dago, basoren erdian, berez nola baita esateko baso berdina izaten jarraitzen du, bina batean ate horretatik igarota kolorez betetako bide bat izaten jarraitzen du. Ez orduan nola begirada aldaketa baten edo kontzientzia egite bat daukan ez ideia honek, eta iruditzen zait oso modu politena adierazten dula. Bai, eta igual, baitare, Anubisen irudiarekin baino igual honekin zentzu gehiago hartzen dugu kartare, zeren baitare baduka zer ikusia trascendentziarekin, pasatzen ari den tren bat hartzearekin, eta baitare norbera beste bat izaterekin. Bai. Ez? Hortaz, goazen sartea esan nahian, eta ja guztio zabaluko dugu esiago. Bizitza trena bada, joanean di joana, joan di joana, joan di joana. Bizitza trena bada, joanean di joana, non da iragana, denbora joana. Begiak kristal bilakatzen dira, tren leihotikan begira. Begiak kristal bilakatzen dira. Gure gaurko kartanen metafora trena izango da ikusiko zuten bezala, eta hemen dauko gure referentzia, ala izaten maiderren tren leihotikan begira. Bai. Bakizu zeinek erabiltzauten abesti trenekin zer ikusi daukan abesti bat behin eta berriro? Osa, etzen erabiltzen beti trenak aipatzea dituzten abestiak. Evidentemente, bai, irrateko jartzen dugu trenakoak, osa, etzen dira beti jartzen abesti bat, eta ikana zer ikusia... Pio demendika. Bai, irrateko jartzen dugu trena da, Euskal Herri irratian Iruñan egiten den irratsaio bat, oso interesantea, eitutenak Amets eta Jonek, eta gonbidatuko ditugu baitara behin etortza honen. Gonbidatu ditugu, ja. Gonbidatu ditugu? Bai, Instagram, ez? Sanfermietan. Bueno, agian urrengo denboraldian, agian bastoetan sartzen ganean, igual gonbidatuko ditugu ja formalki. Bai, karta biareko dugu, oida. Bai, puro fax bat edo. Bueno, a ver, orduan, kartaren esanean are ginen sartzen apura, bai? Esatea beti erabiltzen dugula, bonimentza beti erabiltzen dut Polaken 78 grados de sabiduría liburua referentzi bezala, zeren uste nahiko informazio ematen dula.
Orduan esatea, gaur ekartzen dizuedan informazio hau justiziaren ingurukoa, justizia arkanoaren ingurukoa, dela berari lapurtu diona, bai, ia beti bezala. Eta, bueno, bestela ikusten dugu baita ere, Eugere bai ikusten dugu, nahi duenantzat, hor dago YouTubeen, eta, bueno, bestela liburuen bat ditu. De hecho, nobeten ebali baitu liburuak eskatzea guri, alderantziz@gmail.cometikan, edo Instagrametikan, nahi lekutean, bezala ikuste dituzenen kaletikan, eta bialiko izki gure, bai. Bai, eta ofertak ere, aire girotu ofertak ere, bialiko izki Baitare, claro, nahi zanezkero. Bai, hortaz. Polak egizaten du, karta ulotzen dela deiadarrarekin. Ta bere hitzetan, litzako lako zerbait. Gure barnetik senditzen dugun deiadarra da. Ia gure gorputzeko zelula guztietan senditzen duguna. Bai, nolaiteko intuitibo bat. Bai, deiadarraren kontua baitare oso kristabo den zerbait da, sentitzarena jainkoaren deiadarra, eta orduan batean salto de fe bat egin, eta sinistun bihurtzaren kontua. Bai, baina ez da, Polak ez du zentzu honetan zehatzen, ez du zentzu honetan deskribatzen, baizik eta beste zentzu baten zenetan, luken zer ikusi gehiago norbere intuizioak hitzein eta nolabaite bideoa markatzi zunean bezala. Bai. Eguneroko tasuneko adibide xume batetara jetxiz litzake. Adibidez, ez da izun pasa erabaki bat hartzeko beharra izan eta kontuatzia dagoeneko barneko zerbetek erabaki hartua dula. Ez ez pasa inoiz. Eta zuek, karo, ez dezuela horrekin aurrera segitzea bestik egin. Ez ez pasa inoiz. Zu pasamentx hori. Bai, zingo gero. Gomendikan igual interesgarria da aipatzea justo trenaren metafora. Ez? Train, bai. Aipatu baina zu azaldu, zer den trenaren metafora. Bota. Orduan, trenaren metaforak esan nahi duna, eta bai joek erabiltzen du, epaiketaren karta dela asko, idazan daiteke iratzargailua, ez, adibide bat, edo trenaren metafora dela, batean, tren bat agertzen zaizu, ez, tren baten gelditu da zure geltokian, eta bidaia bat eskaintzen ari dizu. Eta tren hartzeko momentua hor da, eta hor erabaki behar dut trena igotzea. Claro. Eta tren horretara etzinak eusartuko igual hainbat momentutan igotzen, etzinelako prest edo bidea berdin zait, labar gehiagik zitulako, zailagia ikusten zenulako, etzerako bat ere xamurra, hau eta bestea, eta justo trena gelditzen momentuan, konsientzia igotzeko momentua dela, eta orain badituzula tresnak, ez? Orduan, izan daiteke, bai, beste adibidetara jarrita, ez? Eskintzen zutenean zer, baki zer, momentu hori, ez? Konsientzia momentu hori, ja, badaukazula, ez? Hori egiteko gaitasuna, eta momentua orain da, erabaki hori hartzeko momentua orain da. Hori da, eski justu hori da, torratik baitare esan bezala, trenen inguruko abestiak. Karta hontako beste bertsioek soik pertsonak besozabal eta ingerua dute marrazuta. Baina, White Smithen bara jauko irudian, atzean ditugu lehen aipatu ditugun mendioiek, bai. Eta, pentsatzen da, edo ez, nolait Rider Whitek adierazi nahizun horrekin, pentsamendu abstraktuaren kontzeptu hori, ez? Eta ditzen dira, pentsamendu abstraktuaren mendiak. Bai, hauekin gizakiok jakintzan ditugun limitazioak adierazi nahi ditu, Rider Whitek. Hau da, gure izatearen mailakoa baina handiagoakoak diren egiei referentzia egiten dira. Bai, honek baitare, emango digu nola baite, gero igual pixagizio sartuko, baina zoriaren gurpilaren ideiara, ez? Hau da, por ejemplo, horrek ematen zigun bizitzako zikloen inguruko ideia bat, eta uko horresku hartu ezin izatearen inguruko idea hori ematen zigun, ez? Eta hemen baitare, hasten da agertzen ideia hori nola baita, ez? Eta zentzu honetan, xamezela, ohartuko gara, gizakio limitazioetako bat edo zer gauza era absolutuan ezagutzeko dugun ezintasuna dela. Bai, hemen dago eztabaida super totxo filosofiko bat, dela absolutu eta partikularen artekoa. Bai, zer egia absolutuak, egia partikularrak, norbere bira partikularra, ez, haber badagun etika universal bat, eta bar. Eta gaur egun kritika handia egiten zaia absolutuen bilaketari, hauek atzean duten praktika koloniala dela eta. Bai, orduan, karta honekin epistemologia feministetan Donna Harawayk izendatutako ezagutzak ukatu kontzeptuaren zantzuak ikusi aldizkegu. Diot, onartzearena, azkenean gizakiok animali sozial bezala ditugula begira partzialak eta partikularrak. Horrek ez esan nahi ezin dugunikan inungo ezagutzarik eskuratu, zedena gure ustea eta gure begira, ez du esan nahi hori. Baiz eta onartu barko nukela abia puntua hori dela. Eta erortikan, alik eta gehien sehatuko dela gerturatzen egiara, baina betire jakinda limitazio asko ditugula, ez da karta honek nola horri egiten dio erreferentziare. Bai, eta egiaren bilaketa, Donna Haraway da, 80 margarren hamarkadako autore feminista bat, eta planteatuzun
agian beste autore batzuk ja intuizioz hau hitzein izan dugu, Chris Evansek adibidez, brujeria kontra kultura gehi idatzi zuen lehenago, eta ja aipatzen zuen, ez, nola beak ingozun historiaren, hemen irakurri ganunez, historiaren irakurketa zen noski partziala eta subjetiboa beraren interesetatik abiatzen zen enean, eta beraz mugatua zeola, baina beste guztiek egiten zuten historia berdina zela, ez, beste egiten zutela. Hori, eta aipatu gano baita ere, puto Mikelek esaten duela berdina eskomo zerratik, zer ganontzat ematen da heterosexualitatea historian zehar, orokorrean, eta ez bestelako disidentzia sexu generikoak, ez? Orduan, gertatzena Dona Jarauek hau intzula esplizitatu, eta landu ez, kokapen modu bat bezala, orduan, ezagutza kokatuak, egoitzek azaldu duen bezala, hoi esan nahi du ez, onartzea gure mugak zeintzuk dien, eta onartzea gaina egiaren bilaketa beti izango dela hortikan, eta sortuko dela, relato partekatu batetik, edo saiatzen bilatzen ez, elkarren artean alik eta kritikotasun gehiago, baina ez dela objektibitate absolutuak. Hori da, igual pixka sakontxeago ez, ulertzeko zertan dan ezagutza kokatuen kontzeptu hau. Hain justu, zientzia egiten ari den horrek ikerketan duen lekua aitortzean datza. Eta adibide bat emango izo, ez? Nik ikerketa lan antropologiko bat egiten bat Hernaniko azeri dantzan inguruan, adibidez, Hernani dakizuenez, da Gipuzkoako herri txiki bat, herri bat, txikia ez da, mila bezala ditu hortaz, ez da txikia. Bertan ikerketa bat egingo balimadet eta azeri dantzan inguruan, ikerketa hortan aitortuko dut besteak beste, ez, ni neu, Hernani naizela, esango ze genero daukaten, ze adina, arrazializatuan naizen ala ez, familia bertan erratua duan ala ez, zein harreman dudan herriarekin, zein interesek eraman nauen ikerketa hori egitera, zeintzuk dian nire aurreiritziak eta bar. Honela, nire neutraltasuna ezabatzea zarago, irakurleari ikerketa hori nondik egin den aitortzen diot. Ez? Eta baitare egin dugu ikerketak intentzio eta begira zehatz bat duela aitortzen dut. Ez? Noski hola, beste norbetek egingo balu beste galdera batzuk edo galderei bestera batera antzungo liekela adierazten dut. Hau da, ulertzea ikerketa bat egiten denean, eta hau gertatzen da, evidentemente, zientzia sozialetan diarako esaten zaiz, zientzia bigunak, eta justu da honegatikan. Zeren agian sortzen dinegiak dira behin-behinikoagoak itxuraz, ez? Baina hau ematen da zientzia gogorretan ere bai. Eta hau beste behin ere itzen genuen. Zientzia orok bere baitan dauka behin-behinekotasuna. Claro. Eta orduan, gauza dia horrela, bai atomoa da horrela, baina horrela da beste teoria batek ez duen esaten arte hori bestera batera ere izan dutik, eta orduan sartzen da falsa gerratasuna eta guztia, ez? Edo, zalantzan jartzea eta hori, ez? Honek esan nahi duna da, eta lehen esan dugu etare, honek esan nahi duna da, zientzia egiten denean guztia dela relatiboa, den dena dela beiradan araberakoa. Ez, hain zuzen ondoko dinamika orokorrak topatu daitezkelako, ez? Fondoan ditugun dinamika orokorrak topatu daitezke. Jakindare, testuingurua eta, une historiko eta denbora zehaz baten gertatzen den zerbait dela, ez? Baina ezagutza partikularra dela dirazte horrek egileak sortzen duen ezagutzarekiko zein irakurlarekiko harremana ahalik eta zintzuena izatea ekartzen duela, ez? Bai, hemen gauza pare bat, alde batetik, zientzietan esaten genuen absolutuan, eta hola, adibidez, fisika hartzen baldin badut, eta ni hau gatzen naiz, Netflixen badago dokumental bat, naiz gatzen izena, baina hitz egiten zuen justu hau kontatu izan dizut. Zientzia disiplina desberdinak hartzen ditu, haien artean zeudela fisika, biologia, eta ezakit beste pare bat edo bat zeuden ez, eta erakusten zuten zen, justo zientziak oaindikan ez, ezagutzen ez duen edo frogatu ezin ez duen muga horretan aurkitzen ziren ikerlariak zeuden ez. Eta hor autore batek hitz egiten zuen unibertsoaren inguruan nola inoiz ezingo dugun jakin unibertsoa nola den modu objektibo batean, ze unibertsoa objektiboki behatzeko, emerko genuke unibertsotik kanpo kokatuak, eta hori begiratu ez, eta nola bai modu fisikoan, hau da gukarria unibertsotik jasotzen dugu, ezak izan, bai beste hainbat modutan, hoi ezin dela egin ez, eta askotan, gaina esango nuke, zientzian, gero eta ez, olako mugako tokitan aurkitzen dien pertsonak edo ikerlariak, erresagon hartzen dutela ez, zientzia ez absolutu izaera, beste zientziatik urrutiago daudenak bino, nola baita esateko. Eta gero ere, esantzunean, ezagutzako katuaren inguruko hausnarketa, bai dalde batetik bestei esateko nondikan abiatzen dudan, nondikan abiatzen naizen eta zeintzuk direnez, nire baldintzapenak eta bar, baina bai uste dela ere hausnarketa bat nire posizioaren inguruko ez,
niri posizioarekiko kritikoa izateko eta saiatzeko ez hortik harago juten, eta uste dut adibidez hau nik nire eramango dut pixka batez hezkuntza arlora. Hezkuntzan asko gertatzen dena da, ez askotan jendeak imaginatu esaten dula, ez? Hezkuntza ez da politikoa, ez da gizerta, bai, hezkuntza politikoa da, eta zuk irakasten duzun bitartean balioak transmititzen dituzu. Orduan, puntu horretatik ja politikoa Euskal Herriko kontestuan adibidez erabakitzea 7 probintzia mapa jartzea, 3 probintzia mapa jartzea autopolitikoa da. Ez baduzu konstiente egiten, zein den, zure abia puntua, ezin dut, transmituko dituzu balioa konstiente izan gabe. Eta transmituko dituzu baina balio hegemonikoak. Gehienetan, bai. Binok, transmituko dituzu balioa konstiente izan gabe. Eta ezagutzako katua ez, noila esateko praxira eraman da, izango litzateke ulertzea zen nun nago ni ze ez, testu ingurutan edo ze baldintza, gizarte baldintzek ekarri nauten ona, eta horren arabera ere kritikoa izan ahal izan, transmititzen dudan horrekin, eta horren inguruko lanketa bat egin ahal izan. Horiak kokatzen zaitula, esoikan irakurlariko edo esteriko, baizik eta zuk zure lanean, zure praktikan, eta dituzun galdera baitare, begira honetatik jadia beste batzuk, zeren jazuetzen, osea, galdera begiteak berak zu neutraltasunetik kanporatzen zaitu. Eta adibidez, neutraltasuna da zientziaren balioetako bat, balio nagusietako bat, ez egoteko, supuestamente ez, bustia begirada partikular batengatik. Eta, claro, da super problematikoa neutraltasuna, porque es que ez da inor, ez da posible, zeren generoak, arrazak, klaseak markatzen zaitu, horren araberako galdera dituzulako ez. Eta hau kontun izateak bai ematen dizula, zure posizioarekiko baitare galderak sortzeko eta galdera horiek berformulatzeko aukera bat, bestera zaila dena. Eta ja beste adibide tonto bat adibidez, zientziak, eta ikusi dugu hau, ezakita ipatu baina Iman Jelifen kontu guztiakin. Zeneun kontorekin? Iman Jelifen enteratu zea boxelaria. Ez. Ui, kontatu gaizu geho. Ze Argeliara? Bai. Indiola frantsesez. Frantsesez indiola galdera? Frantsesez indiola galdera? Eta esan dira ez Ez, aurreko movida guztia. Ez, kontatu. Oain kontatu behar dut hemen? Bai, kontatu. A ber, kontua da, dela boxealari bat, 2023an ja, hau prestatu dakat, 2023an ja, nazioarteko boxeo federazioak hartu zituen Imane Jelif dela argeliarra eta Lin Juntin, uste dut dela izena, buruzain naiz, beste boxealari bat hartu zituen eta intzizkien genero azterketa bat egizute emakumei olimpiadetan kompetizio ofizialetan, nazioarteko kompetizio ofizialetan horako frogak egiten zaizkiela, frogatu alizateko ea kompetentzia bidezko diren beste emakumentzako edo ez hau gizonei etzaia egiten, gizonek baldin baituzte berezko gaitasunak egiten diretenak kompetizioan hobeak izatea, miretsi egiten dira, eta ez da konsideratzen kompetentzia injustua denik, are gehiago, positiboa da, emakumeen kasuan, ez. Eta gainera, hemen talde arrazializatuek eta ikerketek esaten dutena da, gehien bat kaltetzen dituzten pertsonak diela pertsona arrazializatuak, ez dirako sartzen emakume hegemonikoaren estandarretan. Bale, hemen beste kasu ezagun bat izan zen semina Kastasemenia, hori da. Eta Estatu Espainolean egon zen ere aspaldi 80. hamarkadan Maria Patiño, eta Maria Patiñoren kasuan adibidez XY kromosomak ditu, eta orduan ez zioten utzi konpetitzen edo deskalifikatu intzuten, edo ez zioten zehatu, eta gerora demostratu zen gainera XY kromosomak izateagatik ez zuela testosterona maila altuagorik, edo testosteronak ez ziola afektatzen zemen badago, biologia ulertzen dugunean, ideologia asko dagoela ere jakiteko, testosterona gehiago izatek ez du esan nahi testosteronarek horrek eragiten dizunik, badago adibidez besteen artean, androgenoei insensibilitatearen sindromea, androgen insensitive syndrome, ingeles ezakit, eta honek egiten duna zuk hormonik azkenean mezua bidaltzen dizkiote gorputzari, eta mezu horiek ez irakurtzeko gaitasuna izango litzateke. Orduan, dakazu hormona kantitate pila bat, bino gorputzak ez duen zuten, ez du mezuri jasotzen. Eta badirudi, Maria Patiño hori hau gertatzen zitzaiola. Hormonak testosterona bazura, baina testosterona horrek ez zula eragini bere gorputzean. Dena den, Imane Jelifekin gertatu dena da, hartu zituzten arbitrarioki, ez dakigu zergatik hartu zituzten bi hauek, bi kirolari hauek, eta egin zieten froga bat, eta esan zuten ez zutela, ez zuten evidentemente datu babesaren gatik eta ez dituzte publikoak egin, gauzak ezin dituzte publikoak egin, lotxagarri izango litzateke, baina esan zuten kompetizio ez bidezkoa ziela, eta ez zutela jokatu beharko. Olimpiadetako komiteak hartu zitun, eskatu zitun froga hauek, esan zuten zela un puto desproposito, eta jokatu zezaketela. Zer gertatzen da ultraeskuinak erabili du lau, eta ja badirudi inguruko zirkulotan bazekitela momentu batean estandengo zula honek, eta ultraeskuinak erabili du, Italian J. Carrolin egon du da tartean ere, gure lagun maitakorra,
hartu zuten eta italiarra batekin boxeatzen ari zenean, ez dut bere izena gogoratu nahi sikiera, 46 segundotan italiarrak uko egintzun borrokatzen jarraitzea, ez ziotela inoiz hain forte jo bere bizitzan, negarrez, ezaki zer baki zer, eta hasi zen diskursoa zabaltzen, pues, gizon baten kontra izela jolasten, eta Imane Jelif gizon bat zela benetan, zalantzan jartzen zeintzu zien kromosoma, zabaldu da Imane Jelifen kromosomak X direla, ez dakigu, eta ez zait inporta, eta beste hainbat gauza, Argelian LGTB eskubideak dia utxaren urrengoa, kartzelera juntzaitezke, ez dakigu honek ze ondorio ekar diezaioken Imane Jelifi gero han bakarrikan ja susmoa izategatik ze gertadakioken, eta Imane Jelifek erabaki duna da hau salatzea eta judizialki bilatzea honen erantzuleak hau sustatu eta zabaldu dutenaren erantzuleak. Mirazi urrezko zera. Bai, baina polemika guztia gertatuta gero. Claro. Eta hau zertara datorzen, ni beste zerbait esplikatzen nintzen. Ez dakit. Bueno, kontua da, ez egiten dugunean, esaten nahi nintzena zen, biologia eta bezalako zeak, ez? Demostratu dugunean, eta hau da adibidez, Olimpiar Jokoetako komitetik esan zuten izan zela inork, hau ez da debate bat, eta hemen ez dago profesionalik zalantzan jartzen, Imane Jelif emakume zis bat dela, hau da, vaginarekin jaio zen, buru batekin jaio zen, eta emakume izatea horrela esleitzen da, gizon izatea zakil bat izatearekin esleitzen den bezala. Beste hainbat faktore daude, eta gorputza hori baino askoz ere anitzagoa da, eta tipoak esan zuen ezin genula hasi genero poliziak izaten, ez? Hori jakinarren, gaur egun, ez, biologiak esaten duen arren, bi gorputz itxi eta bakarrak ez dauden arren, zuke egiten bat ikerketa bat biologiatik, badakizute ikerketak askotan hipotesi batetik abiatzen direla, bai? Hipotesi horretan jartzen bat gizonak eta emakumeak ezakizer bakizer, bai? Ja, zure hipotesia hor dago ezagutzako katua, zure hipotesiak esaten duena zuk gauza baten baitan markatuko duzula ikerketa guzti hori, eta aterako dituzu ondorio batzuk, agian genero beste modu baten ulertuko bazen, edo konplexua egingo bazenun, beste emaitza batzuk jasoko nezten dituzken. Horrengatik handa garrantzitsua zure ikuspegia nundagon eta kokatua denaren jakintza izatea. Eta, karo, ezagutzen dugun bezala gure begira kokatua dela, jakitea baitare, besteen begira dela ez neutrala, politikoa, eta horren araberan jokatzen duela, esana, ematen dulako, eta asko egiten dugu ultrasoinak ere bai, zientifikotasun ustezko bat ematen diola diskursoari, egiten erabiltzeko diskurso guztiz violentoak eta ez zientifikoak. Eta hori da, el pan nuestro de cada día, politikan. Erabiltzarena datu sesgatuak, erabiltzarena ikerketa guztiz faltsutuak, edo faltsuak, zuzenean, edo kasu ez egite ikerketei, eta nahi zuen esan, postegiaren kontua. Orduan, nik, mira, eta hau da, anekdota txiki bat, baitare, kontu izateko, eta ateraz ja zientziaren arlotigan, eta eramanez medioen arlora. Aste buran egun naiz gurasoekin zean. Sorian, bai. Ez da eta esan jendeari Soria gure bezala. Pentsatzen hitza bilatzen ari zinera, lasai editatuko dugu eta moztuko dugu. Ez horrela. Sorian naiz bertan dagoelako etxean, ni bertan txikitan bertan bizi nintzen. Eta gozari oste batean hitz egiten geunden, eta rebente amasi zen, mama, eta abiak. Hasi zen hitz egiten Maduron kontra. Eta gu ezkertiarra gara toda la vida. Osea, gaina ezkertiar, esan dut. Ez porrorista, sino ezkertiarrak. Eta flipatzen nintzen. Zei da pasatzen hemen. Eta esan hemen, zei esaten, nola da posible hau esatea. Karo, gertatzen dena da, ikusi dituztela albisteak, leku, ez eskura daukaten lekutikan dela mugikorra. Eta mugikorran, Googleen eta ez, YouTubeen, lo que sea, gertu daukaten, eta eskura daukaten leku hortatikan. Eta, ostra, orduan zabaluzen momentikoa, itzeteko horren inguruan, esan nien, nabele mazu informatu aztegotan, eta baitaren entzule guztientzat, nabele mazu informatu, sartu leku fidagarrietan, adibidez, leku gertukoenetan, are fidagarriago da informazioa, adibidez, Euskal Herrin sartu naiz.eu zen, edo bestelare berrian, edo sartu baitare, bestelako herri aldizkarietan izan ezkero, informazio hona mateutelako, gertukoa delako, eta fidagarrena delako, kritikoa delako, eta guztiz zalantzan jarri, mugikortikan altzen den informazio guztia, dela WhatsAppez, dela Googlez, eta bar. Bueno, eta narrosa ere, telebista, orokorren Euskal Herrian, telebista, kenduta nahi izan ezkeo, 11 telebista.
Bestetan, fiatu lo justo edo ez fiatu, ez? Eta esan nahi, zerratikan zeren ultraeskuinak erabiltzen duen bezala zientziaren diskursoa, bere aldeko argudiak sortzeko, hau da, falsifikatzen du guztia, eta erabiltzen du gauza intentzioz, hori bere aldeko diskurso sortzeko, dakana da izugarrizko gaitasuna medio kontrolatzeko eta medioetan mezuak zabaltzeko, dela Google, dela YouTube, dela bestelako Amerika medio, ez? Hortaz, kontuz, hau kontsumitzarekin eta pentsatzearekin informatuak zaudetela eta iritzi bat sortu dezakezuela zeren justu kontrakoa da. Iritzi bat sortzekotan hori konsumituz, sortuko zuen iritzi bakarra da ultraeskuindara. Eta holagoaz. Bai, hori betare esan nahi nun. Eta kristano, ez jakintasuna sortzen dara inguruan, Imane Jelifekin gero gertatu dena da asko, emakume kirolari batzuk hasi diela gesta hau egiten, beraiek emakume direla dirazten bezala. Por favor, no. Politia izan dela ere, beak azkeneko irabazizun boxealariak, uste dut txinakoa zela. Liu Yan, txirakurretu. Besarkatu intzun Liu Yan. Irabazizion... Txina Liu Yango. Liu Yangek besarkatuzun iman zoriontsu irabazizulako. Claro. Eta badagola ere, aizpatasun eta badudera pertsonak ez, onen alde egin dutenak. Bino, bai, gainea inungo fundamenturi gabe, zientziak ez du behin ere hori esaten, eta bueno, generoen inguruko ikuspegi oso desitxuratua, eta ez dut oso ongi ulertzen gaina, terfen posizionetan jazezkeia da emakume zisen aurka ere egitea, eta lehen esan dudana, parametro horiek ez, Europar edo Mendebaleko emakume zurien parametroak hartzen dira kontutan askotan ikusteko, beste emakumeak kompetizio justua edo ez justua diren holako kompetizio motetan, eta argita garbi da hona da, pertsona razializatuek beste testosterona maila batzu dituztela, beste gorpuzkera batzu dituztela, eta horrek jada susmoak pizten ditula, eta hau egiten zaizkiela ikerketak eta hau askotan trabajartzen zaizkiela, eta ez beste batzuri. Bai, guztiz. Nahi badezu, gogo alimagazu, amets itzule daitezke kartara. Bai. Te parece? Vale. Repaso txiki bat. Epaiketa kartaren inguruan ari da, eta da 20. arkanoa, bai? Eta igual galdera bat sortzen da, ez? Zergatik deitzen da karta epaiketa, bai? Deitzen da epaiketa, nolabait justizia bezala aurretik izandako bizipenak aitortu eta onartzere egiten delako referentzia, trascendentziarako pauso beharrezko moduan, bai? Gauratu arkano nagusiak 3 zerrendatan banatu ditugula, baina arte eta azkenengoan gaudela. Maila hontan, arkano nagusien bidean eskuratu daitezkeenak, datezken tresnak eskuratu ditugu. Eta ohartuak egon barko gineake dagoeneko gauden unera arte heltzeko bizitzan izan ditugun esperientzia guztiak beharrezko izan ditugula. Bai, denak. Hau da, zertaz damutzen zea, damuri badukazu amets. Eta askotan ez, zalantzan jartzen dugu, gure ibilbidea eta zaizer. Karo, kontua da, egindako horrek denak ekarri ditula gaur 20. arkanoa egitera. Hortaz, baita ere onartu ezagun bidea, ez? Egindako akats eta asmatutako zauz egin, ez? Zeren esan bezala hori da, horiek eman digute horrein metatzen duen leku hau, eta baita nortasun hau ere, bai? Daukagun goza guztiekin. Hortaz, epaiketak harta ez da soilik bizitzaren ebaloketa orokor bat egitea, baizik eta existentziaren beraren izaeraren zein guk bizitzan betetzen dugun elkar artikulaziorako leku horren aitortza ere, bai? Hau dena esan bezala polaken zentzuan, bale? Bale. Interesgarria baitare pentsatzea zelotura ditun karta honek beste karta batzukin. Esan bezala, tarotaren inguruan, karta bota daitezke 11.000 formatan, loturak egon daitezke astrologiarekin, eneagramarekin, zenbakiologiarekin, nedegunarekin, bai, lotu daiteke. Eta, kasu honetan, polake proposatzen du zenbaki bidezko lotura batzuk egitea, ez? Epeketa karta 20. arkanoa da. Goratzen bagea, zorian gurpila 10. arkanoa da. Eta lehen noia hasiran hitzein dugu ze lotura ondeteken zoriaren gurpilarekin, ez? Zoriaren gurpila da, ulertzearena, bizitzan daudela zikloak kontrolatu ezin dituguna. Gauza gertatu egiten dira, eta inbarko nuke kartortan gaudenean, zer? Onartu. Eta ez dalema dugu onartu, gurpila egiten gaitu, zapaldu. Bueno, esan bezala, epeketa 20. arkanoa da, hau da, 10 bider bi. Amandregorenaren barne jakinduria zabaltzen zaigu orain. Hau da, bi aldiz zoriaren gurpila, Amandregorenaren bitartez, azken errenka hontan, goratu jargi ere errenka hontan dagoela, eta zoriaren gurpilan ezkutatzen den komplexitasun misteriotsua zabaltzen da horrena, polaken ustez.
Bai. Eta gero ja beste simbolo batzuk hola bukatzeko eta goaz abestira. Bai, ze gero ditugu hainbat gauzatxo kontatu nahi ditugunak Venga, guk. Bai, bai, te parece? bai. Vale, beste simbolo batzu ere iten di oso polak, bai. Adibidez, berak esaten du estandartean ageri den gurutze gorriak, bai, leno aipatu ezugun ikurrina ez bandera horretan dagoen gurutze horrek orain arte. Bandera ingelesa. Bandera ingelesa. Ez que badakizu berez esan nahi daukala horrekin guztiakin, ez? Zer, kontau? Osea, ez ez dakit ongi, ez dakit historia, pero zer ikusi dauka, pues imaginatu, Evidente, los estuardos, claro. no sé, osea... Uf, bai. Ana Bolena eta esta gentita. Ez dakitzen Inglaterraren batasunarekin, osea, pixkat, bai, osea, guri zea gustatzen zaigu, Smith gustatzen zaigu, pero Ryder zen ez White da, White, pues, bueno... White edo Whitey? White. Ez que Whitey idazten denez? Zalantza. Bueno, estandarteko gurutze horrek, orain arte emanatuak egon diren oposatuen batasuna adierazten du. Gogoratu, hasien unean ibilbide guzti hau, hasieran zela eroa dago bakarrikan. Gero ezautzen du akzioa, aztia eta energia abstraktu maskulinoa. Gero energia abstraktu femeninoa tal. Eta dijoa mundua banatzen bitan, pam. Azkeneko jaran, ja, argiki dijoa dena integratzen. Eta hau da integrazioaren simbolo hori, ez? Orain arte emanatuak egon diren elementuen batasuna, alegia. Eta baita ere, lehen esan duzetan bezala, aur bat agertzen zaigu erdian bizkarrez. Aderaziz, sortu berri den izaki berriaren, hau da, trascendentuen gizakia, eraldaketa prozesuaren aurreko izakiren eta orain garenaren arteko nahasketaren emaitza dena, izaki berriaren existentzia berri hori misteriotsua dela bizipnak izaten hasten garen arte. Hau da, bai, aldatu, osa imaginatu zu egin dezue prozesua psikologarekin. Eta bukatu zue, hortikan aurrea, segi barko zu tresnak aplikatzen. Ez dakizu hortikan aurrea nortzean, baizik eta hortikan aurrea dakazu bideo bat egiteko, ez? Zer burua ezautzen duzu, orain artekoan, baina moaina tresna berrekin, segi barko bidea egiten, orduan ez ezaguna. Eta gure kulturan, horren ezagunadan, eroiaren bideiarekin lotura du. Historia hau, eraldaketa prozesua biziko duen pertsona baten historia da. Bai, eroiaren bideia. Zeinak, bidearen hasieran ez duen bere burua ezagutzen eta bidaia eta gero, eroia etxera, komunitatera edo bizitzara itzultzen den tresna asko eskuan dituela eta bere burua ezagutzen duen. Pero ez ezaguna da, zeren hortik aurra bideo bat egin behar du. Eta, nola, sintesi moduan edo polak egipatzen du, hau, epaiketa gataren inguruan. Epaiketak, bizitzaren errealitatea aldatu dela esan nahi du, eta hortaz, aldaketa gidatzea beste aukerarik ez dela gelditzen. Imagina que nos despojamos de nuestras mochilas, ser libre de todo, libre hasta de ti, hasta de ti. Si confías, abandona lo que no tenga valor. Extiende lenta tu mano, agarra fuerte la mía. Solos tú y yo, solos tú y yo. Te llevaría a una playa lejana, observar un horizonte turquesa infinito, a que enterraras tus pies en la arena, que nos despeinaran los vientos más fríos. Te subiría hasta un acantilado, al más alto, cortante y valiente, para gritar fuerte. Qué hermosa puedo ver a través de... Izarrekin esan genuen lehenengo aldiz ikusten dugula argi nimine bat, hola bukaeran, eta dela pixkatez turenean zaude galduta, nolabait esateko eta patian badakizun hundikan den, eta horrek ematen duen lasaitasuna edo ziurtasuna. Orain, epaiketan ja induguna da argitara atea, eta tunela igar ondoren atzea begiratzen dugu ikusi dugu ez egin dugun ibilbide luzea, ilunpetan egin dugun ibilbide luzea. Orduan, esaten genuen ez, hain hausnarketa hau badago ez, orain bain naiz gai hau egiteko, eta badauka ere ez, krisalidaren metafora erabili dezakegu ez, krisalidatik atera den tximeleta bezalakoa da ez, epaiketaren momentua. Badago beste baraja batean ere sasura bita uste dudela ikusten dela pertsona bat manta erraldoi batekin nola krisalida baten efektu bezala eta mantatik ateatzen bezala ez, eta badu esnatze edo zea. Orduan, noiz izan dugu gure bizitzan olako sensazioa. Nestez, hau oso ohikoa da, hau lehen aipatu dugu ez, kanpotik proposatzen zituzenean gauzak eta uste dut asko
asko gertatzen dela, eta hemen badago gauza bat ere, ez, askotan kostatzen zaigula ez gure buruarekiko ditugun relatuak eta batzutan atzeak abezera galditzen dira, segun zeinekin ditugun harremanak, ez, pues imaginatu, oso estereotipiko jarriko ditut bino gurasoekin, ez, pues gurasoek beti ikusiko zaituzte, desordenatua, ardurak ez dituzuna nahikoak hartzen ez dakiz, beti nahi dute beren umea ikusi, ez, zugan. Eta batian batzutan gertatzen dena da kanpotik onartzen dizkizutela zuk guztiz, ez, ziur ez dituzun gauzak, orduan batian esaten badin bezuten naizu hau egin eta hau eta ezakiz zerta bakiz zer. Eta momentu horiek batzutan izaten dira, ez, berdintzer izan daiteken ardura bat, proiektu bat, momentuak kontziente izateko edo egiteko, ez, deiadar sensazioa osatzen una polakena ohartzeko, ostra, oain baditu tresnaka egiteko, ez, bai naiz gai. Orduan, bai, nik, ni hasiko naiz. Esan, claro. No esan dituzuzuka, a ver. Ez ki ez zertan galdetu behar, lasai. Galdetzen ez du? Naiz ez zu bezala. Hau da emateko fluidoa. Osea, irratik izan behar goza fluidoa. Sorta goite dugu. Oso naturalatea zaiz. Ez zu gametx, nola, sentituzu inoiz? Nik, uste denek sentitu dugula. Bintzat, 33 urte, osea, 30 urtetik gora, ez baduzu sentitu, Eta urtetik gora ere bai, osea, intensidade maian arabera, baina, uste, hori amarka jendea, osea, aurrak ere 8 urtekin esan durak estresatu daudenak, eta igual, estresitza, oso harinki erabiltzen naizea. Ezi, kapitalismoa ja goizegi, ja, 3 urtekin ja, estras ansiosa perdida. Orduan, nik, esango nuke momentu desberdinetan sentitu izan dudala, eta igual sartuko beste adi batzutan. Bino, esango nuke metaforikoki ere, asko identifikatzen dut edo visualizatzen dut karta hau, izan un garai bat, 6 hilabetez, 2018an, 6 hilabetez honitzen motxila batekin, hasieran zen Eskoziatik bidaiatzea. Junitzen joaneko txartel batekin, bidai txartel batekin, eta bueltakoik gabe, eta enekien izango zen 2 astetarako, edo zenbateako, eta 6 hilabetez honitzen, Eskozian bukatu, Lisboan bukatu nun, zergatik Lisboan, oso historia luzea da. Eta, niretzako bai izan zen, bai du gaina eta paitxera baten zentzua, ordura arte egon nintzen amakin lanian arrandegian, urte askuan, eta nik bai bizi izan nun, banitun beste ez, interes batzuk, beste gogo batzuk, beste galdera batzuk, edo esploratzeko nahi batzuk, bino arrandegi bai izan zen lotura oso fuerte bat nire bizitzan, amari laguntzako hasi nintzen, kontua da, bakizuten bezala badakizuten bezala, jarraitzen baldin bagaitu zuten eta eriotzea entzun baldin baduzue, nire ama 2019an hiltzen, eta urte desentez ibili zen, ahoko kantzerra izan zuen, eta urte desentez ibili ginen, bakuntzak hau bestea, eta orduan arrandegian norbait behartzen, eta noski autonomi izan da, baldintzak etzien honenak askotan, eta familiatik badakizu tiratzeak errestasunak matitula. Orduan nik banekin horregon bernula, eta horregon nahi nun, nola bai desateko, baina horrek ere sortzen zizkian frustrazioak, asarreak, ze ametxik ere bazitun beste gauza batzuk egiteko gogoak. Eta aldi berian ere bazen, helduleku bat justifikazio bezala esateko, bitu hau ezin dudan ez eginez, naiz ez da saiatuko naiz ausartuko nola baita esateko, ze aitzaki moduko bat bezala ere ez balio dezake kontraesan guztiekin eta bi aldeak daudela ikusita. Eta justu amak lortuzun 2017 bukatzean inkapazitatea. Orduan, pentsio puta mirra bat ematen ziaten, bino horrekin batea arrandegia iztera bakizun. Ni nintzen beste kooperatiba batien ere ez zitzaio bezala lanean, ez dut aipatu gehiago. Eta erabakin nazen, beste lanean urtarrian edo bukatzen, urtarria bukaeran edola, eta izan zen sensazio bat orain da, edo ez da inoiz, beti ez, nahi izan nun olako zeo zerrin, edo atzerrian bizi, edo atzerrian, nire betiko testu ingurutik atea, oihartzunen bizizan naiz, oihartzunen bizizan jarraitzen dut, oain arte, eta erabaki hartu nun gaina inorri esan gabe benetan, igual lagunei bai, lagunen bati esan nio, argi izan gabe ez da, zenbatea jungo nintzen, eta inorri esan gabe jungo naiz ezak izan bateako, nire ustez jendia bazekien, nire
nire makina agurtu nintzenean autobus estazioan, guatzen naiz, osea, argi zeola ez, enitzera goiz bueltatuko. Eta hor bai izan zen pixkat, ez, esaten izuna leno beldurronen kontua, ez, benetan gai naiz eta arrandegiak balio posible dit batian, ez, ez ausartzeko, ez dakizzer, eta momentu honetan bai izan zen orain da, edo ez da, eta ikustea, ausartu nintekela, ez, bakarrik bidaiatzea, beste hainbat ez naiz bakarrik bidaiatzearen kontuarekin, osea, zu nire nortasuna, nonago zer egin nahi dut, eta bai izan zen, ez da oso klitxe izan, eta gero igual kritikatuko dugu pixka bat, bino, bai izan zen, nik kokatzeko esperientzia oso garrantzitsu bat, eta nun egon nahi dudan, eta zer nahi zen, edo, bueno, bai, horren inguruan osnartzeko esperientzia oso garrantzitsu bat. Oso interesante, bai. Nik horren fuerta ez izan nahi esan, nik... Fuertea. Ez, diot, osea, horren erraz identifikatzen den momentu, epaiketa momenturik ez izan nire bizitzan. Ni badakatena bai da, como egindako bidearen rekonozimendu hori, eta rollo, bueno, pues ya está, osea, mendik aurra ya ez beste zehat, eta igualde gehiago daukazer ikusia zehatzu izaten unean hasierako testutxoaren inguruan. Gehiago nik epaiketa horrekin lotzen nun. Maskekon oain da momentua eta orain da ez, inkluso kasi txispazoa pasa el tren hartuta eta ez, da kasu gaitasun horrentarako, zen gehiago, como orain arteko rekonozitu jatzado leku berdinean, eta gaina hemen baituzu tresnak, ez da nik hori bai sendiut izan dut. Eta igual bai lotzen dut, oso erras egin da, momentotean, 32 urterekin erabakin unean karrera bukatzea zen como zirt edo zart, eta namazkin hor 5 urte zirt edo zart bai, edo ez edo bai tal. Eta momentoten esan ze, ostia, eske bai, orain da momentua, orain balintza honak ematen dira, eta orain gote, eta jazta, ez da hartu nera baki hori, izan gaberez oso kontziente zen balanek harriko zumean, bai zen, como bai, ointxe, oingo inaet eta nahet itxifide hori ez. Eta horrekin lotzen da gehiago, esan bezala, oso guai zure esperientzia hori. Sartzen geha, ze hori, hortik dirak esaten zait, hor sartzea. Bidaiatzeren inguruan eta bidaiak dagartzen zeharren inguruan. Eralaketa horren inguruan. Erromantizatua ditugu bidaiak? Galderetzen diazu? Hori egiten dezu galdera? Bueno, egiten dezu lehenengo galdera, gaurko ez broma. Broma da, broma da. A ber, erromantizatuak dituzu galderak, amets? Osa, galderak. Galderak erromantizatuak zu dituzu erromantizatuak. Bidaiak. Nik ez dut esan, erromantizatuak ditugu orokorrean. Nik esan nuke baiet. Nik esan nuke baiet. Osea, orokorrean gaina jendeak, asko bidaiatzen duen jendeak uste du kultura gehiago daukala, mundua ikusi dulako, beste jendeak irakurtzen du horrela jende hori ere bai, Osea, asko bidaiatzen duen jendea, besteok irakurtzen dugu horrela. Hau da, jende kosmopolita da, kultura asko zautzen ditu, beste kategoria bateko ezagutza batzuk ditu, zeren, klaro, ez? Jende askorekin egon da, oso kultura asko ikutu ditu, eta hortaz eragindua dago, ez? Es como bizitzaren inguruko beste hausnarketa sakonago batzu ditu. Ez poliedrikoagoa da persona. Kapatan barrurago sartu da, eta lortu egiara gehiago hurbiltzea. Hurbildu da. Eta noski, iluminatuago da. Eta esan dezagun, askotan gertatzen da, zuk esperientzi kultural desberdin asko izan badituzu, bakazula begira zabaltxeago bat, ez zaizu arraro egingo, por ejemplo, egon balimazea Marrokosen, por ejemplo, ez zaizu arraro egingo, edo horren arraro egingo, eskuarekin jatea, jaten ikustea. Eta ez dalimazten izatea mendikan, eta zaizu arraroa, zure aurrean jende ikustea eskuarekin jaten. Dara gauza totalmente kultural eta txorrada bat. Behan da gauza, como ez, horregun den jendeak ezagutzen dut, ez como, bale, abiten da, bai. Eta ematen da, gerta daiteke, baina, uste dagoela perversio haude, incluso agindu moduan ulertzen denean, bidaiatzaren kontu haude, eske, persona kultiba, persona viajada, barkatu. Ez da pentsatu. Eta bidaiatzena, posibilizu, baina oso desberdina da, bidaiatzea, zukartzea, eta zoazen herrialdearen inguruko informazio bilatzea joan aurretik, bertako jendeak ineotea, saiatzea bilatzen gaina konexio horiek, edo jutea safari batetara Keniara, jutea antzerki bat iten dizuten tribu batetara zeguai, aurrekin argazkitxo batzuk ateatzea, eta horrezatea ikasi dut pila bat. Igoituzu argazki pila eta izarramea, cabrona, no es lo mismo. Ikaspena. Orduan, bidaiatzeak berez ematen dizun hori, segun bidaiatzeak inzaiten zu Marruekosa baldin mazaz, eta Bostizarretako hoteletara baldin mazaz, igual eskuekin jaten ez zuen ikusiko. Evidentemente, noski baietz. Orduan, gustuko dugu bidaiatzea? Nik bai gustuko dut bidaiatzea, baina gero ez da zalantza gehiagorekin, zuk, amets? Nik gustuko dut, eta ez dut,
kontrasana daude, eta kontrasan hoietan bidaiatzen ikasi behar dugu. Bai, esango nuke, bai iten ditu gauza batzuk gaur egun, etorkizun batea begira bai pentsatu ditzakena, pues ez ditudala egin betzaizkialako etikoak ulertzen, ez ditudalako etikoak ikusten, edo dena delakoa. Bino ez ditut eztare beste kontraesan batzuren gainetik jartzen. Hau da, nik argi eta garbi daukat, adibidez, eta hemen egingo dut pixkat normalian ez dudala egiten, aragiaren kontsumoak desente gehiago kutsatzen du planeta abioi bat urtean behin hartzea bino. De hecho, uste dut abioi bat astean behin hartzea bino. Datuak ekarri bernitun, ez dituz ekarri, pero esango nuke ala dela. Orduan, beste kontraesan batzun gainetik ez da, eta uste dut ere batzutan badaola honi heltzearen kontua asko, eta noski baietz, eta noski honen inguruko hausnarketa egin behar dela, pero batzutan ere iruditzen zait gehiagizko pisua ematen zaiola, eta oso komplexu dela mundu kapitalista batean inungo eragin kaltegarririk ez izatea bizi ganean Europan, eta... Ez dira plantatzen ari, eta uste hemen bien artean egon detekela ez da beda, ez dira plantatzen ari bizitza ultrakoherente bat, ezertan, eta dakigu dena ditugula kontraesanak, eta baina genden como turismoaren eta bidatzaren problematika zehatzari eutxita, uste dut erlatibizatu ez dakegula guztia, eta esan, jode, klaro, eta arropa garen unesten dugu, edo zen mugik horritugun, edo gure praktika soziala zentzu dian, inkluso hemen bertan, alkoholismoarekin eta ezagik zer, osea, beti daudela oso problematiko dian ema kontu, men turismoaren kontuarekin, osea, irudizetela dela erresa esatea eta araerekin zer, bakizu? Eta noski bat naturala zurekin. ¿Me está siguiendo o no? Galdera izan da. Bai. Bidaiatzea gustoko duzu? Bai, horretaz erantzuten. Bai, claro. Beste hitz egin dezakegu ere. Ez, noski, bai, eta gustu bai, baina nola bidaiatzen dugu. Gaiak nasten baldin baitugu. Bai, gero galdera, nola bidaiatzen dugu. Vale. Eta noaino ibili behar dugu ezagutzen bain eta barriro beste guztia, eta zure herriko komunitatea bera ez ezagutu, zure blokea ez ezagutu. Horrekin eta ados nago. Ba, bexi, ados gaude denean, amets. Xabitzen dugu. Biok ez da gaitu duen gruan, tetzen ez da baiatu. Esatetena da, ustetela erresa dela baitare segituan astea beste zapakuntzekin lotzen, eta esaten, ba, eske beste hau eta orduan ez koherentzia ez ziten hasten. Beste hau esaten, hori karri nahi nun. Bale, nik aipatu nahi nun zen, hain zuzen ere ez nik ekarri dolako asko egiten dela hori. Orduan, hori aipatu nahi nun. Esan gabe, noski ulertuta ere arazoa dela, gai horrengatik dakarkigu, eta nik ulertzen dut hori. Ez ziguan pertsonaleki, Ez, ba, espade. Ez da behar zen, bale. Bueno, esatea, oporrak badiela eskubidea, diala langile klasean eskubide bat, lortu dena, borrokaren ondorioz, eta bidaiatzea ez dela eskubide bat. Bai, jendeak ikusten du, bidaiatzea eta oporrak izatea balin dela eskubide sozial bat, ez da. Eta Lizarran Lizarrau kanpinan parzela propio izatera ez da eskubide bat, bai? Esan, jungaitezke Lizarrara eta hoi kolonizau, baina baita horrekin beste bat praktika garatzen hariko ez? Ne ustez hemen asko aldatu da gaina, nik bidaiatu dute, kanpinetara gurasoekin, Galiziara joten nintzen, dirua zeonian oporrak hartzeko, ez den ere gurasoak biak autonomoak ziren, eta ni txikitan urtero ezin zituzten oporrak hartu. Bino, esango nuke leno, pues, bai, oporretan juntzintezkela batzutan bai, beste danez, nik nire hortzara ez du gogoratzen egin beharreko zerbait zela, eta iruditzen zait gu gaur egun adibidez ez, batez ere gure generazioko jendeakin eta ikusita taola, bidaiatu egin behar dela. Eta bintzat, urtean, bitan esango nuke. Orduan, oso ongi, bino eredu asko aldatu da eta bihurtu da, gaina hemen konstiente izan behar duguna ere bai ez, pues, batez ere 2008ko krisia eta gero eredu ekonomiko oso zentral bat bihurtu dela bidaiatzearena, orduan behin eta berriro saltzen guduan industria oso potente bat sortzen nahi dela, eta ez dela ja bakarrik bidaiatu ez bidaiatu, baizik eta zema bidaiatzen dugun eta ze bat dintzetan, ze klaro, ditugun soldatekin hiru aldiz bidaiatu alizateko urtean zehar, hartuko duana da Airbnb bat, naiz eta jakin noan tokian alkilerrak igo diela, bikoiztu direla, hau Lisboan gertatu zen, nintzen Lisboan nintzen hostal batian lanean, eta bertan ezin zen bizi, nik ezin nun alkiler bat topatu, ba justo Airbnb sartu zelako ja indarraskorekin, ez igual beste herrialde batzudan bezala, jugada ikasita nola baita esateko, eta justo Portugal zen kontrako egoeran. Portugalek etzun espero, dezakin nola esan etzion prestatuta legalki olako zerbait jasotzeko, eta Lisboan eta Porton, innomentzun kriston, nijo nintzenean, zen esageratu jendeak esaten zuen eske bi urtetan bikoiztu zaizkigu alkilerrak. Claro, bai. Eta hori gertatzen ari da leku zitan, ez pentsatu hemen Bilbon Gasteizen eta Donosti gertatzen ari den hau, denik gauza eta usaz eta ez, merkatua delako, merkatua dabla, edo forma hartu du, prezio izugarri, turismo zebat eskari badagolako. Eta gaina, gera parte,
ez da soilik ekonomian, sino baita ere nola eragiten duen zeatan, auzoetan bertan, nola bihurtzen dian hiri parke tematizatuak. Hau da, batean zoaz Donostiko bulebarrean, eta ez da bulebarra, ez da leku bat egoteko edo ez zainoa juteko edo pasiatzeko da, turisten avenida bat. Bai, hor Ernest Cañadaren artikulu bat aipatuko du El Salton publikatua da ona. Elkarrizketa bada, eta bueno, ez da izenburua, baina kako txartean jartzen dute bere aipu bat hasieran, esaten duena, si nos centramos en la masificación turística, ponemos la alfombra roja al turismo de ricos. Hau da, turistifikazioan zentratzea baldin badea, turistifikazio masiboan alfombra jartzen degula zea beratxei. Osea, berez, berak aldarrikatzen duna turistifikazioa bera, ez? Kritikatu behar dugula, eta gogor egin behar dugula, bizi baldintza duinen alde, hau da, alkilerrak ez gotzerena etxe bat lortuko aukeren alde lan eskubideak, hau eta beste, eta ez horren beste masifikazioan, ze badaude beste turismo mota batzuk ere oso kaltegarriak eta ez bizigarriak direnak, ez duenak igual masifikazioa beraiekin bat, aipatzen du ez aberatsen turismoa. Hori da. Nola aberatsen turismoa hain gaina den bihurtzen nola baiteko puja bat, ez, hiri desberdinen artean, ze oso txikia da, ez da hainbeste jende, eta orduan zure zati hartu alizateko, borrokatu egin behar duzu, eta hauek esan duena, hauek hartzen dutena da, pues igual bat batean privatizatzen dizutela hondartza bat, hau dakizu Italian nola dela, Italian hondartzak pribatuak dira. Bai? Oso fuertea da. Pero lenguan Instagrameko nere nutrizionista izan dakoak aipatzen zuen. Zakit. Osea, privatizatu ezakizu hondartza bat? Bai. Osea, zuk ordaindu bertzu hondartzara sartzeko ze da, ez dakize gizon batena. ¿Qué dices? Bai. Pues imaginatu oain, ez, tesitura horretan aurkitzen baldin bagea, la kontxa privatizatuko du hemen datorlako ezakizezeak, eta nahi dute egin parti bizenka, eta ezakizera eta bakizer, eta kontuz ez, osea, gu nahi dituguna dira hiri eta herribizigarriak, eta leno aipatzen zenunan arira esaten duna da ez, leno turistifikazioa edo turista, leno genekoan eredu turistikoa, hotelaren barruan zegoela, turismoa bera zela, hoi da, gauza batzuekin lotuta, nola baita esateko, bineske bain hiriak berak bihurtu dira turismo, arrandegira jutea eta arrandegian arrazkiak ateratzea bihurtu da turismo, jutea dena da turismoa, orduan, claro, horrek egiten duna da, gure bizitza bera ere, ez espazio publikoa galtzea, alkilerrak egotzen oski, privatizatzea eremu desberdinak, eta honen inguruko ez, kritika oso gorra egiten du. Bai, gomendatzen dugu el saltoko zeu, esan bezala, entrevista hau. Esatea turismo ez dela bakatikan praktika konsumista bat, dela baita ere praktika eraldatzaile bat. Hau da, zoazen lekuan inpaktua daukazula beti, eta oso ondo neurtu behar dela bidaiatzeko autua egiten denean, ze inpaktu izatean edegun. Hor badaude bestelako proposamen batzuk, adibidez zait zelekutan eta bantxertan gainean ez jatuko, zabiltzan pentsatzen turismo etikoago bat egitaren inguruan ez, eta zen, hola, arrandez rasgoz, zoazen lekuan inpaktu bat izatea bertako tejido asociatiboan, edo bertako sareetan parte hartu, zazure lanindarra bertan jarriz ez, adibidez. Nik alere usten dut, turismoaren, kontzeptuaren beraren abiapuntua dela oso txarra. Osan sortzen den harremana beti da goitik berakoa. Esan izan norbeiarrak Euskal Herrian, edo izan euskaldunak Mexikon, sabes? Beti da goitik berakoa. Eta orduan abiapuntua turismorena da hau, jendarte kapitalista batean ematen delako. Bestela zitzak hau izango. Eta orduan, uste hasiera edo abiapuntutikan, oinartikan, bertatikan, dela super problematikoa eta zaila dela honi topatzea ertz ez dait, amigableago bat, magizu. Osa, zalantzasko egiten dute ninguruan. Halere, gaur egun dagoen eredu honi, altzaio beste proposamen ez dut esango etiko, sino zainduago bat proposatu edo alkoholitzak pentsatu bentzat horren inguruan. Eta evidentemente, gauzatzu zuzenean debekatu edo zuzenean inkontrako sabotajeak proposatu. Adibidez? Zeren kontrako? Pues aberatsen kontrakoak. Aberatsen kontrako sabotajekin, sajune zeara, onjarriko aeroportura, eta, osea, nahi dunak, eta gaina, nik hau zeta proposatzen, kondaia nahi dunak, eta bete itzala pinturakin. Zabiek, indute baita ere, klima alaketan kontrako ekintzaiek egin dute ekintza hori. Eta, bai, praktikatu zenen, desagertu behar dira, estatu askok eta estatu barruko erkidego asko dituzten plan turistifikatzaile ultra violento eta brutalak, eta hori abidez egiten da, herrian, eta egiten da, hemen bertatikan eraginez, ez? Esan nahet,
usten dut bestera egin ditezkela gauzak, eta egin behar diela gauzak. Baina esan ez dut abia puntua turismoarena, gure jendartean dela beti oso zalantzagarria. Baina hori esan da ere, nik esango nuke, jendea bidaiatzen ustea, bezala pentsagarria. Eske, bidaiatzea ez da turismo egitea. Ez da berdina. Vale. Jendarteak beti bidaiatu du. Osea, jendeak beti bidaiatu du, lekuetik bestera. Beste gauza da, turismo egitea. Leku batera jutea, egotea infrastruktura osoa prestatua zuk turismo egin izateko, que te hayan puesto una iglesia, que leheno batzen eliza romanikoa, pero jada zuk argazkia ateratzeko eliza bat, egotea denda desagertuak, hori Bartzelonan gertatzen ari da. Bai. Osea, auzoetako denda txika ez daude, zea, mugikoren karkasen, zea denda pila bat. Hemen gertatzen ari da. Hemen gertatzen ari da pila bat, diot. Hori dena eten behar da. Eta ez da aukera bat, como ya está. Osea, eten behar den bezala, konsumo maila eten behar da, ez da erosi behar xenen, adibidez. Ez? Pues hori. Eten behar da. Bai, nik esan duena, ezakitze puntura arte, osea, hola ez, ulertzen duz esan naizun, baina transizio horik gabe edo. Klar, ez, nien ez esaten goiti bera, osea, biharko erantzuna, baizik, eta uste, norbert, osea, leheno aipatzen nun ezagutako gatuen kontua, ez, como, bale, guazen kokatzek gugeu baitare, bizigan jendarten, eta guazen pentsatzera, zenolako jendarten edegun, utopien inguruan asko itzen dugu ere bai alderantzi zen, eta guazen pentsatzera zenolako etorkizuna nahi ditugun, eta guazen pausoak ematen astea, oitara heldu alizateko, oitara gerturatzen juteko, ez, evidentemente, formula magikoak ez daude. Baina, sensazioa da, inkoherentzien diskursoak, eta nire alde nago, lo de menos de 5 inkoherencias es dogma de veces al día, inkoherentzien diskursoak paralizatzeko gaitasun handia dukala. Hau da, esaterena, jabe, eske hau ere bai, eta hau ere bai, eta ez como, bueno bai, osea, guazen nola baite pausoak ematea, txikiari madere nora baitea, sabes? Ez da zuri kritika bat, Bueno, ja, baina eske justu la bestia esan dut. Zer, kontrasanena? Bai. Ai, que no? Habia puntu bezala, justu esaten nun. Que no, kontrasanak izan baitugula guztiak, baina usten dut gaur egun zaintzaren diskurso bezala, gaur egun zaintzara heltzen dela denako. Eta es como, evidentemente, zaintza behar da, pero zaintza pervertitu daiteke. Eta inkoherentzien kontua behar da. Inor ez da izaki puru bat eta pristino bat eta joetan dena da, ez? Ekologikoa bertakoa eta onseke gainez jaten, osea, inor ez da hori. Eta eskerrak, ez dela jainkoak eta ez dela ingeruak. Ez dilako zitzen, sorpresa. Baina beharrezkoa da, hoiek baitare kritikoki behiratzat esatea, en que momento bihurtzen ari dau paralizantea, eta zemuntan izaten ari da gure buruakin leku honetan egon ala izateko estrategia bizigarri bat, zaintzaren kontua, inkoherentzien kontua eta guzti hori, pero eskemo, ni askotan nabil entzuten ja zaintzaren diskursoa, basikamente gure buruarekin kritikotasuna lausotzeko, incluso ondokoa matxakatzeko, gasuik perversoenean, eta inkoherentzien kontua, ja, aspalditik dean esaten da, inkoherentzia izatea beharrezko dara eta guzti hau, iruditzete berdina hartatzen dela, como inkoherentziak onartu, bai, onartu behar diban, guazen pausoko ematea, porque denaga kontrasankorak, sin duda. Mian bezaz gozen artikulatzea dela beste gozatu baitere asko itzin deguna, ze honetan, irratxai honetan, eta gozen artikulatzea eta gozen oinez aritzea, ibiltzea. Bai, itzeten dugu mitartean eta kontrasanak eta zaintzak eta dadal onartzitu mitartean, goazen ibiltzea, ez? Pentsatu eta egin, eta sentitu. Ge bada plataforma bat, izan aldatu da esentetan, eta ezakiten da bizilagunak Donostian, edo bada plataforma bat turismoaren... Bizilagunak, ez? Bai. Eskelen etzen bizilagunak. Pixkatan inguruko nahiko lanketa egiten dula, Instagramen jarraitu izakezue, nahiko partekatza dituzte adibidez artikulu hau hortik lortu genuen, behaien fidean jarritutelako, eta nahiko interesgarria da jarraitzeko. Eta bai, erabat ados kontraesanak aipatzeak eta kontraesanak esateak ez dut esan nahi, zertan ez duzunik ikuspegi kritiko bat izan behar, eta abia puntua izan beharko luke. Bestetik hola... Nik uste dut, hemen txutzen zakeula. Osongi. Ba, bueno, azkeneko kanta bezala, dago pixkat hausnarketarako, ni asko gustatzen zaita Amanda Palmer, eta Amanda Palmerren kanta da, eta hitz egiten du pixkatez, bizitzan ditugun hausnarketen inguruan. Ezakit beste inoiz aipatu den, ze beste karta batzukin ere lotura izan dezake, eta buruan badut inoiz esan dudala, ez? Ino, bai da, eski igual da justiziarekin da aipatu izan dut, bakit ez dugula jarri. Esaten duna da pixkatez, imaginatzen zure etorkizuneko zua, nun egon nahi duzun, eta nola beti daukagunez, ikuspuntu bat, gaur egun ez, nago oso okupatua,
nahiko nuke libratuago egon, nahiko nuke hau ikasi, nahiko nuke izango banintzez, imaginatzen naiz egiten punto kalzeta eta ezakit nun eta bakizer, eta azkenean nola igual gauza batzuk, eta Amanda Palmerrek asko esaten duna hau da, ez? Osea, beak baditula bere buruan gauza asko gustatuko litzaizkiokenak egitea badakila ez ditula egingo. Eta kantak egiten du pixa batez, hausnarketa horren inguruan konstiente izateko, hemen baldin banago da nik autu batzuk hartu ditudalako, eta hemen egoteak gustatzen zaidalako, ez? Eta bukatzen du ez, esaten, ez naiz izan nahi dudan pertsona, eta bukatzen esaten, justo naizen pertsona edo, ez? Izan nahi dudan pertsona. Orduan, kanta horrekin utziko zaituztegu, azkeneko atalarte, hau ez dugu hitz egin, munduarekin gure lehenengo denboraldia bukatuko dugu, izan daiteke Euskal Herriko podcasten denboraldi luzena, apika. Eta... Comprometidas, celebradas, nos sabemos muy bien. Bai, pixka bat. Hortaz, Amanda Palmer. Bai, In My Mind. My mind, in a future 5 years from now, I'm 120 pounds, and I never get hungover because I will be the picture of discipline, never minding what state I'm in, and I will be someone I admire. And it's funny how I imagined that I would be that person now, but it does not seem to have happened. Maybe I've just forgotten how to see that I'm not exactly the person that I thought I'd be. And in my mind, in the far away here and now, I've become in control somehow, and I never lose my wallet because I will be the picture of discipline, never fucking up anything, and I'll be a good defensive driver. And it's funny how I imagined that I would be that person now, but it does not seem to have happened. Maybe I've just forgotten how to see that I'll never be the person that I thought I'd be. And in my mind, when I'm old I am beautiful, planting tulips and vegetables, which I will mindfully watch over. Not like me now, I'm so busy with everything that I don't look at anything, but I'm sure I'll look when I'm older. And it's funny how I imagine that I could be that person now, but that's not what I want. If that's what I wanted, then I'd be giving up somehow. How strange to see that I don't want to be the person that I want to be. And in my mind, I imagine so many things, things that aren't really happening. And when they put me in the ground, I'll start pounding the lid, saying I haven't finished yet. I still have a tattoo to get that says I'm living in the moment. And it's funny how I imagined that I could win this fight, but maybe it isn't all that funny that I've been fighting all my life. But maybe I have to think it's funny if I want to live before I die. And maybe it's funniest